Bueno, kaixo, bideo honetan azalduko dizuet 20. ariketan kalkuluak nola egiten dian. Oso kalkulu erresak ikusiko duzuen bezala. Sartuko naiz 20. ariketan, eta lehenengo egingo deuna da, aztertu hemen daukagun planua. Lehenengo puntua, bigarrena eta bosgarrena, inungo kalkulorik egin gabe jakin ditzazkegu zeintzuk dian. Lehenengo puntua 0,0 puntua izango litzateke, bigarrena 0 minus berrogei, eta bosgarren puntua izango litzateke 78 0. Baina hirugarren eta laugarren puntua kalkulatzeko, hemen arko bat egonik, kalkuluak egin behar ditu. Vale? Hurrengo diapositiban, ikus dezakegu zein hiruki erabiliko ditugun bi puntu horiek kalkulatu ahal izateko. Hirukiak marrazteakoan kontuan izan aurkitu nahi dugun puntuaren X eta Y ardatzak kalkulatu nahi ditugula, beraz, hirukia horrek beak sortzen digu. Laugarren puntuan aldiz, X-a eta Y-a kalkulatu nahi ditugu, beraz, hiruki berde hori izango litzateke. Hirugarren puntuaren X-a da kalkulatu berdeuna, ze Y-a badakigu. 25, berrogei, beraz, katetu hau 15 da. Eta hiruki berdian berdina pasatze zaigu. 78, 53, beraz, kateto 15tekoa da. Hemen X-a kalkulatuko deu, eta hemen Y-a. Eta hipotenusa bi kasutan 18koa da. Arku hau 18ko radiua izanik. Beraz, pasatzen baldin magea hurrengo diapositibara, ikus dezakegu bi hirukiak berdinak diala. Orduan, kalkulo batekin, bi hiruki hauei soluzioa edo emaitza emango diegu. Vale? Pitagorasen legea hemen daukagu bideo batian ikusgarri. Gazteleraz dago, horrek irisgarritasuna oraindik ere handiagoa ematen dio aurkezpenari. Eta Pitagoras aplikatzen baldin badeu, ikus dezakegu 18 berbi berdin 15 berbi dela beste katetua berbi. Eta hortaz, 984ko katetua izango luke. Horrekin, ikus dezakegu, X puntuaren kota 0,0 dela esan duen bezala, bigarren puntuarena 0 minus berrogei, hirugarren puntua izango litzateke 53 gehi 9,84, 72,84, eta minus berrogei esan duen bezala jardatzian. Laugarren puntua izango litzateke 78 X-ian, eta jardatzian 25 gehi 9,84, izango litzateke minus 24,84. Eta bosgarren puntua, hasieratik genekiuna, 78 0. Eta honekin, ariketa hau programatu ahal izateko zenbakizko kontrolian, punto guztiak izango nituzke kalkulatuta. Espero baliagarria izana.